Daramat eskolan 35 urte, eta ni hasi nintzenetik gaur egureraino gauzak teknologia aldetik asko aldatu dira, eta aldaketa izan da izugarria. Ez da bakarrik teknologia aldetik, baizik eta ere bai, metodologia aldetik asko aldatu da, den noski metodologia tradizionala, eta gaur egun erabiltzen dugu beste metodologia desberdinak. Aurten nire natuan lehen urtea izan da, eta irakasle gaztienan desela eta berrixan desela oso nervioso etorri nintzen. Ikusi dut daukala oso gertutasun handia, bai ikasleekiko eta bai irakasleen artean, eta gure arteko laguntza oso handia da, eta bai nabarmentzekoa da, zela saiatzen gan irakasle ganan moldatzen oingo ikaslien beharretara.